Hortxe, bai. Traste hauekin gertu. Vale. Geldi hor. Venga, lasaitu. Bakeru nahi txoat eta kitxo. Listo. Horren bideo bat gazu, ez? Ba, horiek gehienanak. Gehienan, bideo bazezkeat. Gogoratzen naiz, liburu horretaz. Bai. Ni junak egiten gauza asko, itxaldi batzuk eman dizkiat, igual laxa zeu gaitu. Bai, bertan. Itxaldi batzuk eta eman izan dizkiat, eta baina gero, neuk ze sortzaten momentun interesgarri batena, aurkitzen detena, ba, junak ipintzen bideotan. Idatzite egitenean, baina bideotan gelditzen dek askoz ez errezago ikusteko. Bai, zure kanalean, ez? Bai, pero beste kanal bat lehen hori bai, oindela 10 urteo iten izkian. Niretzako, horiek, gero azkeneko kanala izendek plazazpatzako hartatik disidentzio, eta hor, gebitzen, ingabe geldiduan, kanala irikinean neuk bideo gatatzeko, baina azkenin beste bideoa dartu zian. Bai. Eta orduan hori geldiduan, hor azinetan ipintzen zenbait gauze, eta holaxe juna gaurra egiten, ganakin. Eta azkenengo hori, gu baino elkartu dituk izatik, ez? Japoneiar batekin eta gero bereber batekin, da azketan itzaldi, ilkarrizketa batzuk. Eta, nahi... Hor jarri nitu nik iruzkin batzuk, hor, YouTubeen, eta horra ziginen hitz egiten. Da orduan interesgarri ditu zategan, oino, ze interes daun gora beran, gai hau, ematen du ezagune da, baina oso ezagunedek euskerien ibileria eta euskeri buruzkoa. Azkenengo urte pilo baten, eta hori agertuko nikik oin pixketez, hori nahiko nikik. Eta bere horrek otzintzik ganei, txaidek, itxio beste japoniar honek, interesgarri zalanik behak inoti, porque nire bideo bat ikusi hula azkenetako, hizkuntzekin ze gertatzen handa bar, eta arek, da orduan, horrek... Haren buruan zerbait klip batin dio, eta... egon berdezu. Eta orduan joan genituan, eta Tangerren zegoan lagun hau, bizitzen han bizidek, eta gero tetuan aldea joan genituan, beste 100 kilometroa, zegoena, Japoniar hau, abuztu hori bukare arte, eta orduan, ohartu nituan, asko nezi jo honuan, beha ere, ohartu tezeok, gu pentsatzen dune, Marrokilek arabi itxiten dutela. Arabe, marroki, olako zerbait, estek arabieratik datorrena. Dek tamasik bere berran hizkuntzetik sortuteko hizkuntza berri bat. Arabea zer da? Hitz egiten dute... Arabian. Bueno, Arabian eta ja leku guztitan, ez? Ez. Islama dagoen leku guztitan, ez? Ulertzeko nik ez dira esango garbire han ere Arabia ingurun da nola itziten duten, oin ez dakitelako, baina gertatzen den gauze berdinedek latine eta gaztelera bezala. Klaro, Japoniar haurek ohartute zegoan, ez, Marrokitek itziten diabe, tamasidetik sortu duen hizkuntze berri bat. Eta guk itziten diau, da behak zaten latinetik ez datorrena, bai, ez zetorre latinetik, nundi dator, euskeratik. Gaztelera guztile eta hemen dauden hizkuntze danak euskeratik datozte. Eta orduan, hau da, eaman dana da azkenengo 100 urte hauetan gutxiotan, aldaketa bat guzti horrena, ikuskera hori. Dan ere, bere berrak esate zeguna, zan, hain identifikaute bizidi religioekin gaur egun musulmanak, eta arabierakin eta koranakin, behaiek usten dute, jarri dute behaien hizkuntzi ere arabieratik datorrela. Hemengo arabiar hori zein dute koranekin zabaldu, ez? Zabaldu. Hori da latinakin alegin duzian horiten baita ere, baina latina azkenin hitz egite zuten Elizan, da Eliza eta nobleak, eta punto. Ez da nobleak ere, era horta, jakitunak edo, oso jende gutxi latina ez da zabaldu. Baina islamean bai arabiarra zabaldun da. Nik hainbeste ez diat ezagutzen, baina badirudi ezetz. Dago idatzizko hizkuntza bat, latine bezala, eta latine askorentzat izan dek idatzizku bakarrik.
Naebiusek, hori askorek hortan jardute bena, Naebiusek 100 urte lehenago Erroman, kriston aurretik, 100 urte aurretik, idatzi hasi hementzian, hemen inork ez du hitz egiten latinez, bere hirubilen. 100 urte lehenago? Lehenago. Ohartzezala, hemen nola idatzi iten dan grekeraz eta latinez, jendea pentsako du latina hitz egiten dela. Eta hori da, zenbait idaztzitan hori badago agertuta. Eta egon dituk azkenengo urteetan batzuk, frantzez bate bauan, nik kartabak izan izkian oin dela 20 urte pasa, Yves Cortés, el francés no viene del latín, atazian liburuarek. Gero, no venimos del latín, zeak, Carmen Jiménez Huertasek, atazian oin dela 2012 edo atazian. Eta orduan, hor zer dago, ez? Eta hori ikusteko, liburu eta esatenean, gauzek karriko ditule, ikusiko ditule ez da. Bai. Ze gertaban ikusteko, honek, Francisco Berlanga García, nik junauk urte hauetan ateatzen ibero-euskerikos, ibero-euskerikos jartzen nik, basko-iberismoko, honek basko-iberien erabiltzen dugu euskeriko baita ere, iberiko-euskeriko. Bai, iberikoa euskera... Badalako. Bai. Horreako bidea ingo hau, ez? Hemen hauek urte asko da bilena, baina... Eta zurtetakoa da, liburu hau. Hau txekiat, 1900 laurogeikoa... Modernua horrean. Moderno, 89. 89, bai. Hemen neu idatzitek gauzak eta ibiliteko, ez? Baina bai, apunteak eta gauzak eta ez, ala bilena, eta horren pentsen... En tiempos modernos, el mito de Menéndez Pidal y recientemente lo fueron Tobar y Michelena, entre otros, como tales mitos que resultan infalibles, por lo tanto hay que acatar lo que dijeron. Así dijeron que los valencianos y por ahí eran íberos, que los gallegos eran celtas. San Isidoro pensaba eran de origen griego, los asturianos ligures, unos andaluces eran tartesos, otros andaluces, portugueses, extremeños y demás quedaron descolocados. Bai. Ni los vascos son íberos, ni el idioma euskera es íbero. Hori erabaktzina dira. Hori hauek, eta aldaketa Michelenak eta aldaketa hori. Hau da bertsio ofiziala, ez? Bai. Hasierako. Hori da. Michelenak, hemenko Michelenak eta hauek. Baztertuta utzi zuten aurretik zeuden euskal mundu guztia. Eta orduan, gaur egun, guztiz ezin da utzi. Gauza asko ez zituzten ondo egingo, baina jakineku da hau horla dala, honek ala esaten dut, ero, honek apeliduekin intzun lan bat. Eta hor ze gertatzen da, hola, zer daude? Nik zarrenetako bat eta zeana, hau ja, oitaka urte zer. Hau zarra da, bai. Hau zure kanalean esplikatu zenun, ez? Bai. Bai. Nik hauek ointala neukiten eskian atea eta impresoran imprimio eta... Claro, liburu super zarra da, ez? 1600 1600 Wow. Eta liburu bat, ama euskerak idatziko balu bezala inde da ona. Baltasar de Txabek idatzi zian, hau uan pintori eta bat. Hau nondik atea zua, zu liburu? Hau lekutanetan zedek, gaur egun espalitiken zedek. Artxibo bat edo, PDF bat jetxi dezu? PDF bat jetxi eta neuk imprimiuten eskian, eta oleko indizkian eta jendea eman, baina nola dauden hauek, izango benekik, oiek, ez dute zertako balio. Bai. Orduan, utzita. Baina hemen, behar hau da, euskerik idatziko balu bezala eginda, Gipuzkoko historia. 1607 urte. Cervantesen garaikoa. Kijoten bigarrengo ali, baina lehenago atatakua eta baimendu guztiekin eta dana. Eta behar esaten dute, haidiela agertu... Pizka liburu hau, lehenengo orrialde hori. Hau, begira ja. Bai. Hau nik zain dedek, imprimiute. Bai, PDF atea, imprimitu eta zu liburua osau, ez? Osau, ititut. Hau da azken liburu piloa, porque badaude zean. Bai, artxiboetan badaude. Orduan, ibili ez zeintzen garrantzizuna eta garru ikarrizkiat batzuk. Nik eskuartien ibili dutenak. Nik hau pilo bat ibili diat. Eta gero hemen esaten dik, zei egin diten, hemen baten. Hemen esaten dik, behitzeko pasarri izena bestikin letatanakin, con que se echará de ver que se buscó lo más propio y significativo para comprobación de nuestro intento. Hau gaitu agertzen euskerin baliu zertan da hon,
eta zer da honoz, Gipuzkoa eta Bizkaian gordeta bat, garai hortan esaten nahi dek. Osea, da, liburu bat erderaz idatzitakoa, Erderaz. euskarari buruz, 1600 urtean. Amén. Introdúcese la misma lengua en forma de una matrona venerable y anciana que se queja de que siendo ella la primera que se habló en España, la primera que se habló en toda España, y general en toda ella, la hayan olvidado sus naturales y admitido otras extranjeras. Y en general en toda ella. En toda ella. 1600 urtean, ja. Honek, adibidez, esaten dik, hemen, garbi esaten dik, ez? Alegine, gero jute ditu toponimiakin, eta gero hitzekin, gehienetan lana ikusi duen dek, casa, madre, ez dakize, olako hitzekin dago, ez? Eta orduan, guzti horiekin de, honek esaten dik, entre otras muchas excelencias ditu esaten ditunak euskeri, beak esaten dik, que los nombres de mí, por mí puestos tienen, es una el testimonio, el mismo sitio da, de su nombre, y el nombre del sitio. Toponimia gola betetzen dira. Urbion, adibidez ez? Dos Aguas, Urbia bezala. Eta hola daudenak, leku izen pilo bat, Aranda de Duero, Aranda, Araneta. A los valles, Aranjuezeke Arandauke. Aranjuez, Aran del Valdearan. Valdearan. Hola daude, danak. Baina honek esaten duna ordea hemen azken indek, batzuk ordi oso zaila dila antzematen. Nola esaten duen? Toponimio batzuk, claro. Eta gero, para averiguarlos, hay algunos que con darse a conocer con mucha claridad ser de mi lenguaje son dificultosísimos de hallarle su etimología y sentido, a causa de no haberse escrito en él tanto tiempo en que se pudieran haber conservado con claridad los principios que tuvieron. Adibidez, chatarra, satarra. Izena datu dago. Esto da asko. Asko da olako. Asko. Hitz pilo bat daude, aldaketa hori eman da. Eta ez gehan ohartzen. Erderak hartu dituna euskeratik, ez? Erderiek euskeratik sortutakoa, mutazio bat. Eta orduan, honek agertzen dik nola, aldaketa horri nola ematen. Da ez da hola junberriken, ni a kaldea, ni a griega, ni latina. Osea, erdera o castellano, noiztik hitz egiten da hemen? Nahi dutxu zatek, erromatarrak zeten garaien ere, castellano mogu bat zaladana. Zangoen ekik. Castellano hize. Ez que, hile danak, ibero, celta, bestie, izanak gero jarritakoa dituk. Beti ipitzez hau izena norbaiti, eta aldatzen juten de gainera bere esan aia basko bezala. Los baskones, lengua baskonun, lingua... Ardon, oin nabarra ditu, leheno ezituan, gero oidana. Horretaz ikusteko ze gertatzen dan, adibidez, hemen, haudek, discursos de la antigüedad de la lengua cántabra. Ditzen dio lengua kantabra euskerari. Claro, garai hontan kantabruek, claro, eta ikusten baldin badek, averiguaciones de las antigüedades de Cantabria, ocupadas en explorar sucesos de los cántabros que dominaron a los godos, de la oidana, eta cantábricas vascongadas. San Ignacio, en honor y gloria de San Ignacio de Loyola, cántabro por padre y madre. Cántabro gipuzkarra bata? Hauan, Valladolizko bat, eta honek itiztean jaso. Eta hau urtekoa da? Hau, mile xereun da pikukue. Baitare? Claro, hau egite ziren bilkura, gauzetanan bilkurak, pum, zer dauden. Ez? Gainera lodila dia, totxua, Totxu dia hauek. Eta egiten dutena batez esatezun, beste esatezun, eta jasotzen gehiago, rekopilazio lana egiten zuten hauek. Euskarari buruz? Claro, honek egiten dik, hemen liburu interestik jasen, enderezadas principalmente a descubrir las de las tres provincias cantábricas vascongadas. Vascongadas, Euskal Herria. Oraingo Euskal Herria eta Cantábricas. Cantabria, claro. Eta, era horta, dek, Cantabria hauan, Cantabria. Adibidez, nola gertatzen aldaketie, ez gaitu konturatzen Cantabriko esaten dutela, Mar Cantabriko. Hoi da, esati bezala, Mar Donostiko. Baina Donostiko edo Cantabriko hori bihurtzen dek Atlantiko
eta baita ere Pazifiko. Ah, Pazifiko baita ere? Karko. Euskeratik, bai. Euskeratik. Bai. Eta eske aurreneko Pazifiko juntzinak aurrenetakuek, osea, Legazpi eta ituan Filipinatare juntzinak. Bai, hemengoak ez? Bai, Felipe Garaien. Bai. Filipinasen etimologia dek Filipinas, Filipinak, Felipenak, las de Felipe. Baina aldaketa honek esaten dik hori, nola ematen dan K horri, K eta S hori, honek esaten dik nola erderi, zeak, gaztelerak, S-a aldatzen duela K hortatik euskeratik. Orduan, Filipinas, esan nahi dik Filipenak. Eta Malvinas, Malvinak, Karolinak, zenen adie, islak, nola hartzen ziguzten, eta posesioa edo zangoenekik aurkitzen, lekuak, izena jartzen zizkoan horrela. Zena aurkitu du hau, na horrekin. Andaluzio guztiak ere nakin betuta zeok. Gerena, Carolina... Granada etxekia, Granada hori daten, baina na horrekin. Eta bilatzen, topatzen mani maitu, linguista matena bazeok, Huelbako eta Arazena, zeukan bat, Arazena. Da esaten dik, Fenizioko nadala, baina justu esan aiedik euskerin daukena. Peruren na, bezala. Gero hori aldatzen dut baita ere, Sevillan na, esaten da nien, na. Erderaz, piloa zedeko horrela. Eta hori dela 200 urte, idatzi zuten. Hau bai. Eta ez dakigu, ez errez. Inok ez, eta da euskerik idatzitekua. Bai. Behaiek itxeten dute, dala, un intento, orduan zeuden, orduan pentsa, inkisiziluk eta dana zedela. Ezin txala liburu bat atea nola nahi. Hau, lortu zuten, Mexikon ateatzea. Liburu hau Mexiko? Mexikon imprimiuta dago. Garai hortan, en México, en 1607, o sea, en la imprenta de Enrico Martínez. Ez da ondo irakusten, baina Petxa hau, egun urtea baino lehenugo, imprentak eta dana emanda zedean Ameriketa, eta badirudi, han askozez askatasun gehiago zegoela eta lasaitu bezizila, hemen baino. Eta horregatik han imprimatzen zuten. Han imprimatzen zuten. Horren dira 200 urte. 200 urte. Claro, eta holako, da orduan, honek ere esaten dik ze gordetzen du. Honek bukaera dana zekek filosofiko giza jokabidetan oinarritzen dana euskeria. Esaten dik, jende gehiena, se destetan antes de tiempo del euskera. Euskeri daken, esango nekik, gizakilek, hauek konzeptzio, nerine bai, dek, euskeri dek, instruzioak bizitzeko. Bai? Hori da, oso. Hori da, instruzioak. Orduan, gaiago gorra ikusite ez, pentsazak Kantabria guge ala. Bai. Dana aldatzen zegok, dana aldatzen jundek ez. Orduan, linguistik aldetik gaur egun, pentsa aurreratu daudela, baina zer da lehenugo, pentsamentu ala hizkuntzie, azta ditu pentsatzen. Ez? Pentsamendu izango da, ez? Aurretik Claro. Bai. Bestela nola pentsatzen zu hitz egiteaz, hori da, dilema bat, gertatzen duna, eta orduan, norbanakako bat gai alda hizkuntze bat sortzeko, hor ematen dek, oso filosofikoa dek hau. Bai. Nondi datorren hizkuntz bat. Hori dek. Era horta, hau gaituan saiatzen, eta orduan, esango nekik honek ere itxiten dik hortaz, baina hor juntana izen dek, haudek aurrena. Beste bat. Haudek Larramendina, el imposible vencido. Zaten, euskeri ezin dezu idatzi, ezin dezu egin, orduan zaten el imposible vencido. Honek izan, aurreneko gramatika teazian. Hau, pixkat geroago, ez? Ikuste dut hemen urtea. Bai, 1700 eta, hau, 1700 da 65 hiloan. 64 olai, beha hiloan. Azpiti hiloan gaina, ustia, azpiti neontzan azkenengo 10 urte, honek histori berezin jazizkean. Da honek ateazian, aurreneko zengoenekik aditze nola... Taulak. Bai. Nola osatzen dira hitzak eta... Taula baino, nola osatzen dira. Bai, nola egin aurrenetako bat intxean honek zendunetako eta asko intxean lana. Beste gauzatzutan usteanek ankizatu zula, baina dano gitea ankizatu ez dana. Gauzat, nabarmen esaten da, otras lenguas son formadas por el ingenio y gusto de los hombres.
y por ello susceptibles de ajes y errores, e inconsecuencias, efectos de achacoso origen. Hizkuntzetan. Sari da erderaz. Erderiatik nahi. El vascuence fue lengua formada por solo el ingenio de Dios que con infinita perspicacia se la imprimió a los primeros padres del vascuence. Claro, eta gero, honek noa ematen gaitun izan dut, ez? Baina, hauek ikusten ziren, hauek ez dira ezautzen pinturak eta ez dizki ezautzen. Eta gero, ertengo nuen besti ere... Ze pintura ez kobasulutakoak eta... Ez da, hoen diken. Aztarloak ere ez, izautzen honek ere apologia de la lengua baskongada. Nola danak aurka ertetzen duten, euskerin aurka ertetzen dira danak, ez? Bai. Orduan hauek apologia edo aldekoa dituk, ez? Hau baitare, 1803. 1803. Beste 202 urte. Bai, hau 1700 pikon joan, bai, hau ondorenin, 50 urtea edola. Bai. Horrenekoa 1600 gutxikoa zan, hau 200 urte geroago. Aurreneko hitzek eta hola daudenak eta bazedik gehiago, baina bat, marineo zikulo horrek, 1800 piko noiz edakela baitere. Izbatzu golaxe, dek bat italianu jaiotzezo, baina izbatzu euskeraz ipinita daudenak. Bai. Eta orduan honekin jute dituk, ontaz, beste garaiki diauena, aztarloa anatadek, hau, da honek, esaten dik ez, hizkuntzei buruz. Hau zeinena da, liburu hau zer da? Bueno, hau dek, Catálogo de las lenguas de las naciones conocidas. El abate Don Lorenzo de Herbás y Panduro. Bueno, honek intzian Catálogo de las lenguas, honek lan asko intzizkian, bete, gormutuntzako ere bai lanak usta intzitule honek, baina hizkuntzei buruze bildu intzizkian asko. 1700 bukaeran, alde 18 mendin bukaeran, eta 19 hasera hortan hortataku dekau, garai hortaku ze urtetan esan, bai 1800 inguru hortan. Hau danak gaina orain dela beste 200 urte ja ez zutenak, bueno, ez da gormutuentzat o? Ez, hau ez. Baina honek lan asko intzizkian hizkuntzi bai, oina esaten nahi dut amanik, hizkuntzi zer da nondik datorren da. Bai. Gaur bizietu hizkuntzen, baina ez diau horretaz pentsatzen ez. Zer ez. Eta honek ere esaten digamen ez. Eskolan erakuste dizkigute taulak eta norketa, baina... No hay idioma que no tenga artificio bien arreglado. Por ejemplo, el artificio de la lengua misma, ¿es? Y por regla general, las lenguas y naciones llamadas bárbaras suelen tener artificio más bien arreglado que la griega y latina, que están llenas de excepciones que hacen enfadoso e intolerable su estudio. Enfadoso. Bai, da honek ere euskaldunekin bazekean, claro, euskera etxekian, baina hemen euskerari buruz, aztarloakin, dauekin lan egin zelan. Garai hortan ere beste bat garrantzitsu dek, Guillermo de Humboldt. Los primitivos habitantes de España. Investigaciones con el auxilio de la lengua vasca. Claro, Humboldt. Por Humboldt. Aleman, hau pare bat aldiz etorri menan Euskal Herrira. 1879. Baina hau 1800 ninoen, Humboldt. Honen alde bestea, hau bian agitu famosuk. Bestea, Korrente Humboldt, eta Tenerife nerotzana, eta geologoa. Hau hizkuntzalaia da, eta Berlingo Unibertsitate guztiak izen hau da, honena. Eta honek ere, zea egiteik ez, lan bat segekori, hauxe lan hau, gehiore egin dezezkek, da hemen honek konturtaz hau ikusenean, la construcción de la lengua vasca nos indica su grado de formación, la época en que se han operado y nos permite decir que de todas las lenguas europeas es la que ha sufrido menos cambios. Menos cambios. Claro, hauen korriente untan zegok pentsakera bat, eta aurreneko hizkuntzie izen berdule igual osue eta perfekta esatana. Eta orduan horrekin hori nola gertu, nola ikusti dago, eta ja gaitu leku batean, mandanatena bukaute eta hortaz ezer ez da hola bezala. Eta horrekin, behintzet, legala bihurtu dek euskeri, Frankon aurrea zikun hortan, eta orduan lan gehiago egiten jundek euskeri ikastola zituk, baina
gaur egun, txedek esango ninik, euskari muine benetakue galduta. Ez da inun asaltzen, bai. Alegia, zeatik, euskaraz o gaztelaniaz o inglesez berdindek. Hori euskaldun eusine, bai? Eta gure abertzaletasune hotik oso estadu edo zerbaiten o ikurriña egin, baina da euskari egin bai? Osea, abertzale izateak euskalduzale izan gabe? Ba, ez da izantzurik ez, bai. Esan nahi, ematen duk horre, bada, hola, eskizofrenia punto bat. Bai, azkenean den hori lotu nahi gaituzte estatu bat, Bai, dana burruka eta zea hortan, baina benetan espiritualidadire galdu egin genean, espiritualidade guztitzere lotzen diabe hizkuntzikin hasiera baten, hizkuntzi beha dala, zea, eta oina itxia ditu gonta, hemen, oin, leku bat ola aiginengo inige bezala, eta zertako eserrek ez dute balio bezala, ez? Baina gara honetan, liburu oso politi ertetzean. Euskara batua, txillardegirena. Txillardegirena, euskara batua zertan den. Ez? Hirugarren edizioa. Honek, atasun, honenetak guk ikusteko, dek euskari... Hemen baitaulak eta aditzena. Klaro ba. Da hemen atatzen dik, adibidez, deklinabideek. Danak, ez? Da gero aditzen, zeak ez, paradigmak. Adibidez ikusten diau, hemen txola bat ipiniten nork, paradigma bat egin da, hemen diken izauet danak gertatzei ez. Eta horrela dakeunetek hizkuntza guztile, adiztrinkuek, pixket aztertuen berdik ez, baina. Eta hor ze ikuste dugu guzti honekin, ni horta eraman atxikan ez. Eta azkenien egin diat, ze bat, adiz, hasi nirekin adiz, nerekin, ez? Osea, gutxi batzu hartu dula, erderaz ikuste dizkiau, eta jo, ami, me, osea, aldaite dituk. Baina ez dakate zer ikusirik, ez? Esan diat, euskaraz beti ni, enekin, osea, naiz, nago, aditxeta da danea juten dek. Bai, zentzu badakala, ez? Bai, dek, paradigma hau regularra dek. Bai. Eta erderan ez? Erderan ez. Hori dena galduite da? Erderan danak, zekeabe... Horregatik ez dute artifiziala dela? Claro, dek. Orduan, claro, euskeraz ohartzen geana dek, adibidez, transitibo eta intransitibo, zatena ez, gauza simple bat dana. Hori euskeraz esplikagarrik etzeok, nik eta nidek, zerbait egitetan ganean, hizkuntza beak, bere iziten dik. Eta, oine, azkenengo hau ikusteko egin dituten itxaldi bat hor, Arnedillo nondan hortan eginean bat, azkena, bilkure hizkuntzei buruz eta koherentziei buruz, ez? Eta guan, adibidez ikusten badeu, bi aditzekin itea dola, samardek, ir da benir, erderazko, eta euskarazko ikusi behizkiau. Eta oine, hizkuntzetan da duela petatzea hau, ez? Ir da benir. Bai. Ir da boi, bas, ba. Ikusteko ez, boi eta basek ze ikusi berde be ir batekin. Gutxi. Ez errez. Bai. Ez errez. Hori dek ikixin delueko hori. Baina bestela ezin da atea, oin, joan, eta noa, eta oa. Eta hori, euskera zigu, ostras. Claro, dek, behi joskera hori gatea eta. Gero euskalkitetan alda ditu, baina joskere behadek egiten duna. Orduan, eta hortik egiten magea, benir batea, ben eta ir, nola ezke, zatoz Juan, izan guke formulak etia? Zatoz Juan? Nolatan dago zatoz Juan? Aba. Zatoz Juan? Hori nola entenditzea, ez? Baina, gero ikusten bali ma bueno, bete a casa esaten da nien, ez? B del verbo ir. A ver, y ben del verbo ber. Baita ere. Osa, zer da hau? Ke pasa? Hori simpleenetan baita ere, dago hitz bat UR, ur. Ur. Hortik zenbat? Ur, elur, uri,
urritzakin, teatzi duzu pila bat. Gertatzen... Eta dena da lotuta, naturarekin lotutako... Horrekin ohartzen dut jende asko. Orduan atatzen dizkik tablak eta egiten dizkik lanak, euskerik hori ematen duelako. Baina erderaz ez dago ez erantzekorik, ez? Erderaz ez di ematen. Ur, lur izango zen, agua, tierra, nieve. Ez dakate ezer. Ez dakate ezer ikusi horrik, Euri, lluvia, dena zeharo ezberdina dira, ez? Eta gero baita ere... Euskaraz dakate denak erderaz ikusi dena, gero, zeak bai, esan nahi, metaforikoak, aldek izadia, gero horratik euskaraz gertatzen, izadia dek naturaleza, ez? Baina, pero la naturaleza de la persona, esaten denien, como la naturaleza de la conciencia, naturaleza de la conciencia. Zene, metaforizatzio batea zartzen ditu. Euskaraz ez? Euskaraz ezin dik inori, oin hasi de jendea horiten, eta teatzen hitzek metafore hartan, baina euskaraz, euskaldun zarrai, ze da esaten hau? Bai, segitu nabaritzen da, euskaldun berria esaten, Eta horrein ari dira euskera orduan erderarekin bezala artifizial bihurtzen? Bai, oinai da, aldaketa olakoak ematen. Da, aditxetan bai. Hau oso sakona ege, Zanaiat, ditu detailito batzuk, baina nabarmena ikusten denadek, nori norko tabla hori, ez da aman zemeik inventako duenik, eta horrek dakela koherentzi bat. Beste gauza batek, sintetizazio hori, euskalkileek inposaketa, beste mundu badek. Baina, joera hortan, honek atatzen duen. Ez dakit nori entzun nion behin, euskera dela plastilinazko hizkuntza bezala. Hitz atzizki txiki horiekin ur, iz, ez dakit zer, konposatzen juten dela dana eta... Doinu txikienetatik, eta doinu horiek, eta zede batzuk lan bikaina daudenak, onomatopeiakin eta danakin, horietatik jun osatzen hizkuntza guztia. Eta orduan, horrekin ere iristen danatek pentsakera bat eukitzea, gu humanidadie paradizu eretek gauze bat horrela kontaiteana, baina bizizala benetan bat egin de, eta bat hortan hizkuntza bat zeukela, zuzena, al principio era el verbo, y el verbo se cumplía, odek, ez? Biblia, bai. Claro, esaten du, claro, da on ja ez. Oin hori apurtuta zego. Hori, lehen esan duguna, ni beti pentsatu dut hori, Imaginatu hemen, orain dela 10.000 urte edo nola esango zuten errekan ur, lurra lur. Eta horrelako atzizki ez, errexak eta... Horretaz kontatzea nik... Elur, euri... Claro, dena... Histori bat oin dela 20 urte, 20 urte ontsi bete goituk. 2005 hiluan, urretxu zumarrakuan, segurola, atxona bat, eta are, junan onomatopeiakin, alegile, doinu zaiatakin eta bilatzen. Eta utzena kontatzea nik, arek nola kontazun. Utz, nola, utz, zea hori ez? Arek egun baten katiuski sartute lokatzetan gora atatzen nola egiten duen, ostra. Hor dago soinua, utz. Utzunea bai, utze egiten duen, guk ere hauekin egiten duen dek sortzen dueleko utzunea. Bai, esatera bai. Guk utzunea sortzea eta orduan aizi sartzen dek. Orduan utz atatzen dik. Zati, hori gare olatu pasula, ez? Da horrela, gauzea pilo bat atotizedek. Bai, badago beste autore bat, hain ez burura ez datorkit, baina justo hori, euskera, hitxiki horietan nola oinarritzen da, eta gogoratze bat jarriko dut bideoan. Baina, liburu bate idatzi guta dana, bakarrik hori oso jende gutxi irakurtzen dula eta segitzen dula, baina... Ni uste bateatzen lana berdaule. Alegile, leheno gizarek eta sendilek eta herrilek batea bizizin. Gaur honin hori dana apurtzen dihu, apurtzen ziek. Eta bizikaitu oso era horta galera handi baten zik. Teknologi berriekin eta areta okerro. Orduan, berdia, Euskaldunok espalima dugu
bateratze benetako, ez? Ikurrin baten atzetik, ikurrintxoan batetik pintaune, etxeia zirekin edana, ez, pixket, jabetuz bakutxe bere lanin, bere bizilek gora bera eta beste benetazko gauzetan. Bai, eske jendia, karo, zu irakurri dituzu liburu pila bat eta zaharrak, eta jakintza guzti hau ez dago inun? Hor dago, baina... Bueno, gutxi batzuk badaude, baina oso jende gutxi, eta zu asaltzen duzun bezala, eta hor froak eukita, orain dela 200 urte eta 1000 urtean da. Guzti honetaz aritzezian hitz egiten, zeuzkaten bere teoria eta uste dugu hau dena, orain esmatu dugula, nondik datorren euskera, eta orain dela 200 urtea ari zen horret. Eta gure amamatzanak ere nahi kontatzen zizien zenbait gauze, eta nahi ari piztu zizegan gauze asko. Karo, lehengoko gauze histori zarrak eta Espainia guztien euskara ditxete zala, adibidez. Hori, gerra ondoren ninen normala, bauan hori pentsatzie. Baina gero, eman ditu galdaketa hauek, alde batetik aberaz berrile bihurtu gaituk. Oin zezke hau, mili histori teknikoak eta teknologikoak, teknologia totala sege hau, baina zematen joko jakintzi da, bizitzeko beha. Hor dago, kontua. Kontzientzi, hizkuntzi eta kontzientzi jetan bat dala. Nik, gehiago den ere pentsa, eske, bai, nik pizten juntzatek gaudana eta bile juna gauzo guztiago eta gehiago eta dana, jakiteko gogoakin, benetazko zer da. Bai. Zertako? Azkenan nundi gatozen da... Dana, karo. Psikologia izango gendu gara, eta soziologia izautzen jun. Sendilen balori, besti, gaur hori galtzen nahi da, bai. Dana galtzen nahi gaitu. Bai. Perigreite txakurrena bakarrik zaitzi hau. Eta geurie, gauze moduz, probetatan humi gatea, eta bale, eta hobe gaina batek esan zuna, nahi eskerra zemi tonto zamara erten diren bezala, oie, paio, estudio eta joan paizko gi. Garesti atatzen da, ez? Kontu hau, Bai, oso interesantea, bai. Jolin, netzeko dek... Guzti hau da, gainera jendaria aurkeztuta. Hor dago gainera, hor dago. Eta benetan gainera Euskaldunek hau darama gu. Bai. Geurekin. Hori izan da miraria, ez? Hau da, euskeri da. Gaur arte. Zergatik da garrantzitsu euskerie. Ba, eta hemen joka, Euskaldun berantiarra, mila... Euskaltzandia eta azkenengo urtitan sortu dela, latinetiken sortu dela azkenengo urtitan eta zea da. Nola sortu? Latinekin sortu zer, euskera? Euskeri, gehiena latineti datorrela esatik, garo, askore. Bai, dana. Latinetik. Dana, eta Naparrutik sartuan, hegoaldetik eta gero honea atorriban eta gauze bat pixket euskeraz dakitenak eta aztertzen duna, osea, ergatibua, zentzantek duen, hori, ka hori, sujetoan da. Eta joko hori, guzti hori, horretaz jabetzeko, hori ezindek erakutsi gilein, hori enberdek bizitzen egon, ikasteko. Ika bezala. Bai. Jende gutxi gitzi dugu, ja. Ezin da eskolan erakutsi. Gaur egun filologoa daude, nik esaten filologia hispana. A ber, euskeri hispanu alda. Hispanu balima ez dakik, filologia hispanika baldakik, nola euskeri jakin gabe. Eta ik espalimak hau dana daudela, nola izango ez, eta ez dakik ika itxiten. Nola edugu filologia euskerika. Bai. Zertan oinarritu? Ez jendeak ez daki ez da existitzen direnik liburu horiek ez dara. Nik ez nekin, Zure bideoak ikusita zure kanalean, horra zintza, ostra, zeurtetako liburua zari da, eta horra zintza bizkat. Zure kanalean engaitzatzen. Benetako gauzekin loturak gehiago di hauek askotan, gaur egungo, nire kontu baino, gaur egungo filologo azkarrenak edo daudenak eta zenek ezautzen ditu. Inorkez? Hemen Euskal Herri mailan unibertsitatean eta zeinek ezagutze ditu liburu hauek eta zu esaten ari zeren gauza guzti hauek. Nik ez dut inorrentzun. Eta kontu hau eta esaten adek, zenedake zene nahi du entzutie edo itxitik gazauetaz, inorkez. Inork. Hau,
ja, Mito asko desmontatuko gaiek ikusteko ze gertatzen, ez? Osasun gintzan gerta izen dana, osasun gintzan, edo gaiz gintzan, porque gehiago dugu osasunetik baino gehiago gaitzetatik ikusi berri da behaiek, ze jokabide dauden ikusi eta baita ere kultura danen berdina ematen nahi. Bai. Zientzien izena esate baina zientifikotik ez da gezarra. Ez da, Doktrina. Doktrina, dana doktrina da. Eta Euskaltzandia eta guzti hauek berdin. Bai. Doktrina. Behaieko hartzen nahi die, bide honetan jarraituz, euskeri ez dala itzengo. Nola? Gazte bat zertako itzengo ba euskeraz. Zertako balio dio. Claro. Hobe inglesa ikasi. Claro. Zertako ba euskeraz, itzein berdin baldin bada honetan, bestin, bestin pareko jarri. Besti bezala idazti ondo dago, idazteko gaitasun, baina euskeri deken balioa. Hau, estatu mailan izango zen bomba bat, jakintza guzti hau. Hau, badaude batzuk. Espainia mailan... Karo, nik erderaz horretik ditu asko, bideoak. Euskera ziten bale maitut, lau katuk ikusten dut da, eta horra gelitxea. Erdera ziten badu, sortze zaizko erdadun egide, batzuk dabiltzenak, hortzak gatea eta hola, bai, gorrotazko dago euskerarekin. Iporke hartzen castellano, adibidez igual batek. Jakiteko, erdadun egide, nik eta inongo arazorik erdera ziteko. Baina, guzti hau... Ulertzeko, klaro. Espainiatik guzti hau jakingo balute baitare, ja euskerarekiko askok daukaten gorrot hori edo aldatu ingo zen ikuste. Como que el español viene del euskera y que antes que el castellano se hablaba aquí iberiarra oso euskera da. Nei batek, si a mí me hubiesen dicho esto, o sea, idatzite da baina hori kanalien, batek, jode, si a mí me hubiesen contado esto, hubiese tenido otra actitud hacia el euskera. Claro. Ni baitare iberiko eta guzti, osea, iberiarra baitare, flipatu nuen, ikusterakoan nola zenbatzen dute iberiarra. Hori ja, ofiziala da. Unibertsitatean hori ja, esan dute baietz, hori horrela dela, eta azte ikusten, eta iberiarrek, euskeraz. Bueno, edo gu iberiarre bezala zenbatzen dugu, edo iberiarre gu berdin. Berdin. Eta dena, artitu dituztela, zea nola da, txamponak eta idatziak kontuak eramaten da, eta hortik atera zuten iberiarraz nola zenbatzen zen, eta karo, euskaldok esan zuten, iberiarra gu bezala zenbatzen dute. Wikipedian eta dana dago, ofiziala da. Zea, dana daude, inskripzioak betidanik, zaunek. Baina, hori dana baztertuta daude. Euskeri betidani dago ametxe. Eta neu minitzelare, niak horretzen da, zean naparro egoalde du, ke hablaiz? Olexe. Osea, ez jakintasun baten. Hori, nahi gabe daula hori? Hori, bazterketa bat egon da, gauze guzti hau, hori nabarmena da. Eta gainare burruka, eta azarriek, eta hori denak, nik esaten dut, oin inkonstiente dala asko. Amorru batenak eta bestinak, da bidien, indien, zarrazki guztiekin, bai alde batekuk, bai bestekuk. Dana gazmo honenez. Baina... Egia esan mirari bada, euskera gaur arte iraundu izatea. Hoxe. Eta hemen txadakagu, eta pixkana gure begi aurrean ikusten ari gara nola galtzen ari da. Zemendi beste 50 urte barru... Eta ikusite, pentsau, zera, nik askotan zaten eta antzinak ulertuko atzuten, ez gine, ulertuko alginean gute. Joi, ni, eta i, eta zu, eta gu, ze aurrekari izetia dauke, gero aditzien, zera, txillardegi gatez, hemen, berari burun da, hau euskaltzen ditek da hartzutek badana. Hau dana nola, joskera guztietan nola da honi ikusite, doinu txiki horiek. Hori nola izendik beste erabatea. Nola okitzi hauke euskeriek aurreko bat. Ezin du? Hori ja, zu hobetu lortzen, zu buruan dakazu informazio pila... Hori da, liburu guztiek buruan... Espaldimagia saiatzen, ulertzen eta sakontzen, adibidez, hitzek hartu, ni, naiz, nago, nenbilen, horiek, enek endu ezkio dana i da. Dana. Ago,
aiz, nola? Zera errexean, Zera errexean, esplikatzen ika. ika, dana. Eta ni, ene jarri aurretik, eta dana ni. Bai. Osea, a ber, hori inventazak, bi egunin. Claro, eta erderaz ikusten duena da, dana petatxo sadabakiz josite daudela, eta ulertzen... Ez dakala zer ikusirik gauza bat bestiakin. Jose eta, ume bat izan, jo sabo. Barraiti, ze dice ze, eta... Si ez, saber. Bera bere buruan, Saber, claro. sabo. Claro, bai. Horre, guzti honek, toponimia dago, tartien ere, dago, hitzek, ama mundu guztien ama da. Ile mundu guztien, ama. Bai. Zeratik? Ama. Eta bat jo eskio, ai esategu. Aita. Ai! Bai. Gai hau da, netzako euskeriek gut amakigun, ez uikurrine, ez zea, izaerire bai, nire gurasu mandik eta guk bazaretara nituen biek, ez? Eta basarrien ezautu du, nik tratorei gabe, ganauekin, uztarrekin eta ibilen itxen nuen, eta orduan, ezautu dut, oin dela eundaka urte bezala. Bai. Ez que, oinezi kunbertzan bazarrira, nik mutu ezkorran etzela. Orduan, jaso deten euskeria, nik erdera ez estudia edana. Eta euskera ikasitena gau manditelako eta egin naizelako hontan. Bai. Eta euskeri dauke gauza bat da, jabetzezeanen behakin, nahi gabe hitzek atea egiten dituzu. Nahi daukala koherentzi hori. Koherentzi hori. Eta zenbait eta gizarte koherente hori zen, eta elkarren ganako gizatasunez benetakoa, euskeri hobi erditzeko. Eta hori dena ikasi beharrean, sartze dizkigute ikastolan denok ikasitugu taula karratu horiek, buruz ikasi beharrezkoak, eta kriston koñazua. Bai. Eskoli da suplizio bada. Eskoli... Horrela gauza guztietan, ikastola. Unibertsitatea, odana. Ez honek loturak ematen ditu bihurtu gea berotegiko, invernaderoko produktua bezala bihurtzen egia. Izen naturarekin bat egin dugu benetako beste bide batzutan. Eta asmo ni eskola nion gorrotoa, ni itxak, ikasle txarra. Ikasle txarra ez? Eskoli gorroto? Jode betu zema ikasietan? Bai. Ez. Ikasle zanet, ikastola barrun. Ikastola barrun. Kanpotik bai. Nik gogo manditena ikizi beti. Bai. Baina eske, piztu berdana hori, eta zaitu berdana hori da ume baten. Bai. Ikasteko grina, zena ere da. Eta eman, ezea, gaur egun maixu bat ezin dugu ditu. Tontutzat, bai. Ja beste gai bada. Bai, enroiatzen ari geha, ja. Baina bai, ondo azaldu dezu, eta ondo azalduta liburu guztoiek, eta aber jendea esaten du, nonetaz? Jakinduri hau bintzaz zabaltzen pixkat. Claro, bai jo dana. Aber norbait gehiazten dale liburu hauek irakurtzen, da ideia guzti hauei buelta ematen, da... Batzu badaude ez, baina oso gutxi ez? Bai, gutxi hondik, Eta horrela azaltzen dezutenak publikokita oso gutxi ez? Gutxi, gero dago asko bakotxe bere liburu eukiko alu bezala agertzen, alegile, tabla honekin hau, osea, hitz honen hau da jatorra, da beste denak ez. Hola, oso gizarte egoikoen gaude. Hori zumarrizun egoak. Bai, oso berekoie gea. Orduan, hori apurtu behar du, berekoitasun hori apurtu, danantzako leku eta bidi eman, eta benetako aurre hartengo, orduan ez zapaldute bestie. Bueno. Bada, giza garapen bat bada, berez. Euskeri horrekin bat dihua. Bai. Hori izango litzakete perfektua ez, dena batera aurreratzea, baina... Ni ala erutxezat, Euskaldunok almatzen bat gizatasunien jokatzen geurekin, eta ez oin gabetzen gizatasun galduteko zehontan, orduan ertengo aurrera, ustela. Bai. Gilo horreiatu gabe, bai, hoxe. Ondo. Eta berzein jasotzen duen, da informazio hau. Eskerrik asko, Aitor. Zuri, azalpena emategatik.
aurkeztuko. Etxo gauze hobeik, Bai, egon berdan gaira egotzi bezalako, ike hori xeiten, eure bideoak. bai. Bai, Eta bere lanakin? ni zure kanala horregatik hasi nintzen jarraitzen. Hone kontatzen dituen gauzak, hasieran dituzu pixkatu laburua, eta, ostra, zentzua, eta esaten duna, eta, claro, baina paradigma asko eta utzi behar dira, eta, baina, Asko, bueno, asko. pixkanaka, Pizkanaka. bulatxo hau, bideotxo hau aurkeztuko dugu, eta, a ber, Oso ondo. balio dut. Venga. Bueno.